Eskinen arteko bideontara. Kanpaiko lehen aldetik zerbait esatea tokatu zain. Eta gogoratu naz, aspaldiko kanta batekin, kanta mesika batekin. Eta bertan, neskatxa triste ikusita guztien goiz, galdetzen da zergatik hain triste. Eta erantzuna, kanpaiko lea hilda. Bere kanpantorrean, bakarradeak agarratuta, hil egin da. Esaten da, bere gainien inok ez zituela joten. Bere gainien inok ez zituela kanpaiek azintzen. Jaun Andreok, kanpaiko lea hil egita. Bere erara, kantu honek, o letra honek, adierazten du kanpaiko lehekin aspaldiko urteotan gertatu dena. Kanpai asko isitu egin da. Kanpaiko lea, gizon o emakume andra arduratzua, puntuala, bere zeregina utzi eta kanpaietan juteko gertu zeona desagertu egin da. Baina, asko goratzen die, are jote zituenakin. Arek bai ondo jote zituela. Dagoeneko, gure artean ez dagoen arek. Ez da inon erruen. Aro berriek ekarri dago zerbait da. Gaur egun, kanpaiek ez daue eguneroko berririk ematen. Kanpaiek ez dute eguneroko martxa jartzen. Gaur egun, kanpaiko leak ez die beharrezkoak. Eta gainera, gaur egun, ez daukau, kanpaiek zer ezaten duen entzuteko astirik. Dagoeneko, kanpaiko leak gutxi geldituko da, lehengo eran jarraitzen duenik. Baina, hau ala izan dabe, bagaude gaur egun, kanpaiek eta bere izkera, gure ondare badala pentsatzen dugunok. Gure auzo, herri, ero komunidade bakoitzen ezaugarri diela uste dugunak. Eta entzute jarritu behar daula pentsatzen dugu, eta joten bai. Da gutxi izen arren, badauko elkarren berri. Badauko webgune bat, campaneus.com, Valentziako kanpaiko lehe kudeatzen dutena. Hor daude, Kataluniako kokradiakoak, euren asteroko buletinarekin. Hemen dago Amurrio eta bere kanpaiko lehek, urtero bertan biltzen gaituztenak. Hemen daude baita Arabako lautadakoak, Elburgo, Burgelu inguru hortan, hainbat kanpaiko lehe ikastaldiak tolatu dituztenak. Hemen gaude gu, Aretxabaletako Arientza osoan, kanpaiko lehe eskola antolatu genuenak. Eta bertarako, kanpaikotzea kolpez-kolpe, ikusentzuneko materia didaktikoa sortu genuenak. Hor daude, Oiartzungoak, Ondarrukoak, Andoaingoak, Iurretakoak, Nafarroko, o Napar, kanpaiko lehe trebeak, Arguazute Jabarkoak esateako, Iruñako katedralekoak, eta beste batzuk bai. Eta badaude baita, gure mundutxo honekin ze ikusik ez zutenak, eta ondala 2 urte, pare bat urte, gurera agertu ziren Tolosako anai arreba batzuk. Esanez, Juan Garmendiaren lan itzela nola baitean ikusentzunean jasotzen zabiltzala. Eta kanpai kontuek agertzen zirenetik, eta gure berri izan zutenetik, grabaketa batzuk egin nahi zituztela esanez. Arrezkero, askotan ikusi dugu elkar. Eta betik ikusi dugu, pertsona langilea, isila, fina, entzuten dakiena, jasoten dakiena. Eta beti pentsatu izan dugu, kontxo, honek burutuko duen pelikula o filma edo danadalakoa, benetan edarra izango da. Aurelio, eskerrik asko, kanpaiko leok, leidorrea ekartzeagatik.